Kaixo! Ikusitxazio garatan gauzen, dakagu inoiz baino gogo geisha, familiakin eta lagunekin kontaktuan mantentzeko. Eta horregaitxik gaur, karriko dizkizue eta hainbat plataforma diferente, ez dienak tipikoenak, bideokonferentziak einari izateko. Lehenengoa deitzen da Jitsi, eta amendakaso aukera erabiltzeko ordenagailuan eta mobilean bai, baina nik gomendatzen dizuet geisha ordenagailuan erabiltzea, ze mobilean, ez dakit, ez jata hain komodua iruditzen. Eta enbiar dozuena da, Googleen idazten dozue Jitsi, eta bertan agertzen jatzue kode bat idazteko, eta idazten dozu zuen lagunekin edo kode bat, eta kode hori idazten daben edozein pertsona alda sartu zuen konferentziara. Horregaitxik, pixkat kontuz eduki behar da, ez idazten oso izen arrunta edo, edozein pertsona bestera alkozan sartu zuen konferentzia berdinean. Beste plataforma bat da House Party. Eta hau bai dakazue ordenagailurako eta mobilerako bai, baina nik gomendatzen dizue mobilerako deskargatzia, hemen registra bimia zara, eta gomendatzen dizue mobilerako deskargatzia, ze plataformaren berezitasuna edo da jokua ditxula. Eta nik ordenagailuan ez dut lortu jokuetara sartzea, eta mobilean oso errez eitzen da hor, eskina batian goiza agertzen dira dadeito batzuk, eta ditxu lau egost joku, ez dakizan baditxun egisa esan da, margotzeko eta izenak asmatzeko eta alakoa, eta denbora pasatzeko oso ondo dago. Eta azkenik, dagoz beste bi plataforma diala pixkat formal hauak edo, diala Zoom eta Meet, hauek erabiltzen dira geisha landerako eta hola, eta adibidez Meeten aldia konektau 250 pertsona arte eta Zoomen 1000 pertsona arte, baina Zoomei dakan alde txarra edo da, lehenengo 40 minutua gratis dira, baina gero hortik aurrera ordein behar da, ez dakizen baina ordein behar da. Orduan, hori. Eta lehen esan ditxudan plataforma eta aplikazioak gratis dira, osake nahi baditxuzue modu diferentiak proba familiakin eta kontaktatzeko, alditxuzue proba eta aber gustatzen jatzu ezen. Hau izan da guztia, eta eskerrik asko. Agur!